orain oholtzatik jaitsi zarela, nola ikusten da hor publikoaren lekutik? Pozik hartutako erabakiakin, bide berriak urratzen goaz, eta neri iritsi zait. Pare bat gaxoaldi nahiko potentek eta bizitza erritmoek esan diate, bueno. Ez dakit jende askok dakien, ez zarela lehenengo pirritx. Pixka bat, zaila egin zitzaidan, ze, klaro, bakoitzak dauka bere klauna. Gure umientzako pirritxa. Badakizu zer ez zuen ondo eramaten? Azten nintzanean beste umein musu. Wow! Ze interesgarria hau! Eta niretzat deskubrimendu bat izan zen, han ikusi nitunean hiru pailazo euskeraz, ze guk geneukan ikastola eta inguruko guztia, eskaintza guztia, dena gazteleraz zen. Instagramen, kaletik super amigos, da. Baina gero kakasartzen, kritikatzen. Atzetik, bueno. Pirritx eta aiora gorputz berdinean bizi dira. Eta ordun, izan daiteke, justo atera aurretik, ez da bai da sutsu batian egotea, aiora Jose Marita Mertxe. Pasau izatzue. Hombre, 30 urtean, ez bada pasa. Baina sutxua, Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Hola! Ondo. Bai, bueno, hemen goizeko 9 dira, errealitatean, bale? Zuentzako igual dira eguerdiko 12, gaueko 3, baina bueno. Eta errealitatean, gaur logitxua iot, baina kari izango zuet nire erreglian bigarren egune dala, eta nahuela, ai, ze inri, ai ama. Benetan, daukaz tripak... Ja, baina mina daukazu obariotan. Dauket gorputzkera txarra. Hori oso txarra da. Kantzaute, obarixuk sensible, eta zato, Ja. Ke mierda, niri emakume izatea horregatik ez zait gustatzen. Askotan kantzau itxen hau, benetan, askotan ez datot ezke, Bai. Eupe, unga bana joti zen. Sobrau. Tazlako erretz gauzak. Bai, kriston mierda da, zure barnean bizitza sortu ahal izatea. Ze horrelako gauzak pasatzen zaizkigu, eta puta mierda bat. Bitxa, espaldixon esan dudan hori. Zer iso, gauza esangotzet, bitxa, espaldixon bakizu ez zeaz reflexionetoten, ze justo lagun bati honitzen aurrekun esaten eskizeti mierda badala. Bueno, mierda bada, askotan, beste askotan ez. Zailagoa da. Nion Donostin bizina, eta konturetzena, gero eta geixa, mugatzen abela, kalini biltxik, bilurra gaitxik. Ze, barrixun, eukitxo aspare bat esperientzixa, ojarraitzen hasiatezla, o... Serio? A ber, igual pixka eta hasi jarraitzen da, gero ya ez, igual moskorren bat, ozte izan, baina bihurtitxo ezaela. Eta aurreko baten eukineban esperientzia bat taxista bataz. Bueno. Ez toztela beste munduko eserrezan, baina ez toztela bape konfixantzaik emon, eta heldu nitzela etxa, erdi, deseroso edo, bai. Bai, inkomodo, eta zenan jovenetan, aspaldixon sentitzot, neskizetik nigan baukela, zentzu hortan behintzet, Ja. Sortzostela inseguridade bat. Hombre, bueno, gu asko insegurago bizi gara, oro har. Osea, horrela da. Sin más, gizon guztiak desagertu barko lirateke, hori horrela da. Imagina un eskon mundu bat. Babarren pelikula, les? Imagina un eskon mundu bat. Litzateke evoluziorik egongo. Bueno, gizonekin batzutan involuzioa izaten da. Gero badaz gizon zora garrixe bat, tipo nira itxemelo. Ja, melo. Gitsi geixa. Ez dago gizon honik munduan. Ez da oso gitxeraz. Eta hemendik aurrera ja gizonak entzutari utzi. Bueno, igual ez dira siquiera sartu entzutera, porque nesken podcast bat da, baina... A ber, gizonen kontra ez daukau ezer. Bueno. Baina... Depende guna. Baina askotan gizona izeti asko zerretzaue da. Está listo. Bai, sin más. Bueno, ya está. Eta bestela jarri desatela Jordi Wild olakoren bat. Eta ya está. Bai, vale. La puta vida, ¿están da? Así es la puta vida. Bueno, itzitxuz lan, Zakari. Bueno, ondo, gogotxu, gaurko eguna potente datorkigu, oso ondo nago, aste hau bai izan da apur bat, raro, bai. Kostatu zaitoetik altxatzea aste hontan bereziki. Eta gogorarazi dit honek, denboraldi txar bat eman nuenean, oetik altxatzea kostatzen zitzaidala. Orduan izan da, como recuerdos de Vietnam, baina, bueno, ondo. Ez dakit zeba pasa zaidan, baina, tipo, igual, goizean goiz, amesten egon, esnatu, zorionez, ez nuen egin behar potenterik, osa esan nahi dut, ez nuen bilera bat goizeko beratzitan, bueno, de hecho, guk bilera izan genuen, eta lokartu egin nintzen,
hori astontan pasada. Bueno, eta hori... Aztontan pasau da. Astontan Ai, pasada. ama, eske Bai, ez? dauke denporian osinoie super galdute. Bai. Niri oetik altzetik osteriana hori posik egon, txarto egon, ondo egon, beti pastate. Osa, beti. Hombre, ja, bai. Ez, baina benetan niri asko kosteat egoixin altzeti, asko. Eta espaldixon ja asina relajetan, tipo lehen igual altzean itzen, ba, imaginau, ordu bete preparetako tranquilamente, armostako ez da izer. Oin jasina, 20 minitxu ditzen. Eran, Ja. Da pista. Ba, pasazait goizauetan, amesten hasten nintzela, eta alarmak jotzen zuenean, ametsa gelditu egiten zitzaidan, orduan, alarma itzali, zenain nuelako ametsarekin jarraitu. zer iso? Ez dakit jendeak hori egitea posible duen, nik entzun dut Nik no jendeak zeiot, baina ez alduela. da lortu, Tia, baina igual buklean, 6 ametxe enpalmatu, Zer iso? 6 amets desberdin enpalmatu. Baina desberdin, eske bardinaz jarraitzen nik hori inosto lortu. Buah. Eta nahi zeot, oin dela gitxu pasa baten, aio jarraitxo ametzaz. Tipo, ia se pasauko da, ze, klaro, normalin zen da nire bizitzako pasadizo, Bai. etorkizuneko pasadizo. Bai. Aurrekoan, bueno, eske, ez dut datu handirik emango, egon nintzen bakarrizketa saio batean, Bai. ni bakarrizketalari hori beste atal batean hitzein genuen aurrekoan, así que ez dut zer esango. Edo, urrengo ataletan da? Bueno, sin más, ikusiko dugu. Bai. Bakarrizketalari bat igo zen, eta kontatu zuen gauza bat ametsen inguruan, pertsona, porque, claro, a ver, nola azalduko dut hau. Pertsona honek imaginatu zuen bertsosaio bat, bere ametxean. Vale. Bera eta bertsolari potente bat. Vale. Eta esaten zuen, amestu zuela, bertsolari potente horrek sekulako bertsoa botatzen zuela. Sekulakoa, bera ametxetan. Baina, Vale. claro, amets horretan pentsatzen dagoena, bera da. Orduan, bertso hori, berak, karo. Eta berak, berak ametxean pentsatzen zuen, ba hori, ze kriston bertsoa, nik mierda bat egin dut, ez dakiz eta besteak kriston ondo, baina, karo, ametxa amesten ari dena, bera da. Ostra, hori inosto pentsau. Ez que fuertea da. Claro. Ez que, wow! Baina orduan aitzi, olako teorixan, zuk ametzetan ni markinarrez berretan imaginetan. Claro. Orduan bakizu markinarrez. Claro, ez que hori pasatzen da. Ez que gira da. Nola da posible? Ba, ez dakit neupesto pietan. Wow, es que increíble da. Ekarri behar dugu ona, ametsen inguruan dakien baten bat. Ez que inoz ez dugu lortzen. Duela 2 urte saiatu ginen. Inoz ez dugu lortzen, bai, baina atzen hiloaren psikologia bihurtu zen. Bai, hemendik baten batek baldin badu ametsen zientzia edo movida honen inguruan zerbait edo espezialista da, ametxologian, torri dadila edo MD bat idatzi, bale? Bai, a ber, eske psikologuk ez dia trebitzen, eta ulertzogu, ze, klaro, ez tanez zientzixa exacto bat ametzena, eta ez dauen ez zientifikoki konfirmatuta. Ba, ez dia trebitzen da, orduan ulertzogu ez da bela nahi marroi baten sartu, baina berez oso interesanti izango litzake. Bai, interesgarria da oso. Eta, bueno, oro harrentzulei, bazuek idatzi, mezu pribatuen bitartez, ezaki zer, Gmailera ere idatzi zuen mobidak nahi baduzue, spoiler ez digu inork idatziko. Eta, por cierto, haitzi beste gauza bat. Zer? Hemendik aurra, ja garela ongo ite podcasten, ja ongo garela, guau, plataforma berrian. Wow. Osa, zema txiste ingo dionen ingurun? Guk egin pare bat. Guk egin genuen aurkezpen, plataformaren aurkezpena izan zenean, aneon ginen gu, superpozik! Ja, eske gaina, wow, era diferente askota esan zin, que tipo, wow! Wow. Edo, wow. Wow. Edo tipo, haino etxoarrean txisti. Bai. O sea, que el perro argentino, wow. Tia, beti akordatzen zara hortaz. Beti ez dakizu. Gixajoak, eske, ai ama. Bueno, total. Bueno, eske aurreko ataletan aipatu genuen edo ez? Ez dugu haitxetu. Eite podcasten ja ez gaela egongo. Claro, guau negotik nahi dago esan eite podcast ja ez tala egongo. Desagertu da, EITB podcast. Pena ondia ematen digu ze gure etxea izan da, beste hainbat plataforma bezala, EITB podcast batez ere ze, bueno, EITBkoa da eta hori. Eta batez ere, balorean jarri nahi dugu Ainhoa Etxebesteren lana, ze berak gugan konfiatu zuen lehenengo momentutik, lan egin du, asako lan egin du, eta sartu dizkio asako ordu EITB podcasteri ere bai, eta bueno, EITB podcast desagertu da, baina orain gu hauren bideo hontan ere, berarekin egongo gara. Sarreriaz igual amaitxingu, baina harina, deukeu hemen entzularen galdera. Gure lagun Ainhoa Arroititak indabela. Baina gure laguna izan behar, porque beste inork ez digu bidaltzen. Ja, eske, betxu goza esango tzuet, adi ongo ataletan topauko zu esan entzulearen galderiaz.
Baten Bakarrik bat hori zautzuet. baten bat arraroia agertu da, Bai, agertu da, ja. Zuaitzen atalean edo. Adi egon, ze horrek nahi dugu esan, obarixu karte gau esela. Eta jazta. Bueno, bai, hori egia da. Baina, bueno, entzure ingo dugu Ainhoa Arroita Jauregiren galdera. Kaixo, bale, nire galdera da, ia sinisten dozun maitasunean lehen begi kolpian. Eskerrik asko, Ainhoa. Ainhoa. Mexikora mozutxu bat. Jesus, Mexikotik ja itzuli da, Bueno, espaldi, Madrilla orduan. Madrilla Bai, mozutxu Madrilen bat. dago, hori da. Ainhoa Arroita bai dukla bizimodu, Jesus. Esken nahiko neuke, benetan. Madrilera joan? Mexikora jun, oporta, Ah. gero Madrilla, gero kontxintxina, gero Bai. Markina. Bueno, ez, Markin ondo bizena. Bai. Sin más. Baina Mexikora jungo nintzako porreta, bitxu, hori bai. México. Ay, qué vergüenza. Míticos al días. Bueno, Míticos al día. Bueno, ya está. urrengo zera tartean, gonbidatua izango dugu gurekin, Aiora Zulaika. Berdin Pirritx. Berak 50 urte aurten eta bere itzalak, alterregoak, aizbak horren erdia, 26 ditu. Esan dezakegu bera ere gure kintakoa dela, hala sentitzen dugu behintzat, berarekin jaio, hasi, ezi eta barrez lertu garelako. Bera gure irrien laguna izan da, herrigintzatik irrigintzarako dabilena, Euskal Irrian barrena eta hortxintxak oianean bezala saltoka zein ausart. Ilargiraino eta bueltan, maitasunaren erakusle, onenean eta txarrenean paiazo, Benetan zabizeko sudurrean txirrist egitera gonbidatu dugu Pirri! Ongi etorri, Aiora Zulaika Soroa! Bai! Normalen gonbidatuko naz aurkezpena emozio bitxetik, bai? Sekulako gidoilariak ditugu saio honetan. Bai, me katxiz. Bai, katxi porreta. Katxi porreta. Bueno, Aiora, zelanza? Ondo, pozik, bai, bide berriak urratzen, aurten holtzatik jetxi naiz, Vale. eta bueno, niretzat ere, desberdina izaten ari da. Baina, era berean polita, eta deskubritzen, pailazo gintzako beste alor batzuk, agian helduaro bat. Vale. Ostras, igual gure bigarren gai horraz lotute da. Daukeu bigarren blokin Gai konkretu bat, eta justo gai konkretu hori da, igual gure barruko umi, gero bizitza nausixau bat. Inozentzia galdu, ez dakiz zer. Hortik jungo da. Ni galdetu nahi nizu lehenengo eta behin, orain holtzatik jaitsi zarela, edo urte hontan behintzat, nola ikusten duzu holtza betik zure taldea, edo nola ikusten da hor publikoaren lekutik? Egia esan, maitasuna handiz eta nostalgia puntu batekin. Claro. Eta inbidia puntu batekin ze erakarpena dauka. Oholtzak erakarpena dauka. Engantxatu egiten du. Era berean, eskerronekoa bezain nekagarria da. Baina, bai. Holtzan bizi izan denak badaki zertaz ari naizen, ez? Piskate, engantxatu egiten du. Baina pozik hartutako erabakiakin, badakizue, bizitzan bide berriak urratzen goaz, eta niri iritsi zait, bizitzak pare bat gaxoaldi nahiko potentek, eta bizitza erritmoek, eta aukeratu ditudan bideek, esan diate, bueno, orain aukeratu behar dezu, ez, atakan. Eta egia esan, penaz, Euskal Herriko hainbat eta hainbat umerekin, ez da kontaktu zuzena galdu duela, ze jarraitzen dugu kolaborazioak egiten, abestietan parte hartzen, 1000 proiektutan, baina holtzak ematen dizu zuzeneko, ez, harreman edo kontaktu hori, ez? Gatxai atzu bide barri aukeratu bierra, edo erretzeizu, edo segaitxik derrepente? Azteko eta behin, gorputzak esan zidalako, onarte. Baina, bestalde, iruditzen zait, ibilbideak ez hasi eta bukatu baizik eta transformatzen goazela. Eta ordun, oantxe iritsi zait momentu bat, non Aiorak holtzatik jetxi beharra zeukan. Eta ala erabaki genuen, taldean, beti bezala, taldean hartzen ditugu erabakiak,
zorionez oso ulerkorrak ditut, taldekide eta lagunak, eta bueno, atzeko lanetan nabil, hor txirrikitutik begira, bai, mila historitan. Zuen WhatsAppeko taldea nola deitzen da, jakin badaiteke? Katxiporret. Bai, espero nuen, Bai. Bueno, karo, Ai, zentzua dauka. Eta espero nuen, horrela dituko zela. Vale. Ai, ama, pirritx, zuri, pirritx deitxutzu ja, badakit, jakiot urtengo datela, Onarpena daukagu. onarpena daukeu, Nola ez. egona zuberbetan zauezela zuri begire, eta etorri gatez oroitzapenak markineko frontoien, ez dakita kortazen Ai, emea, ama, noski. frontotik Carmengo itxurrira arte kriston koli, Bai. eta horre egote ginela anok zain, ai, ama, emozio nebetxena. Ke guai. Bai, oza, ze Bai. torteatzu burure, zeske, Gainera, zuen fandanak, oza, gitxik dukez. Markinako hori izaten zen, guretzat lehenengotakoa. Ah. Azaro bukaeran, azaro erdialdera, hor, ja, bigarren amamostaldian, hor, markinan izaten zen, estreno, aurrestreno, hortxe. Eta izaten zinaten gure termometroa. Eta gainera, zan, holtza eta nahiko gertu zuen gandik, Bai. eta oso zadal, ordu, zaioa egin behar zan pizkatola. Bai. Oso polita, eharra. Kriston horitzapena dazkagu. Jo, baina Ke eske, guai. sartze zinenin ze pentsatzen duen zizke, herri oso gotesan zuen zain. Osa, ja bazen kixen, txarto edo ondoin, dana fanez beteta zeunken. Bai, baina ondo inbar genuen. Claro. Eta Bai. zelako publiko da markineko. Berua, Bai? bai, vale. bai, eta Hombre. gertukua. Badakizu hori esan marzuela, Ez, male, ez, oza, bai. da Ez, reafirmazio bat. Bai. Ez, pentsa, badira herri beroagoak eta besteak lasaixagoak dianak, Bai. edo ezain adierazkorrak, edo zakin nola esan, ez? Batzuk, bai. Bai, Bai, eta denetarik normala da, dago, bai. claro. Bai. Nik galetu nahi nizun, bueno, ez dakit jende askok dakien, nik deskubritu nuen hau prestatzen, ez zarela lehenengo pirritx. Ja. Aurretik beste pirritx bat egon zela, Ainhoa Beristain. Ai, Eta Ainhoa. lekuko hartu zeuntzela. Bai. Wow. Bai, egia esan, laupabost urte egon zan, baina indarra handia zeukan pertsonaia zan. Oso eroa zan oholtza gainean, asko mugitzen zan, kriston indarra zeukan. Eta, klaro, nik artian, arte ederrak ikasketa bukatzen, eta porrotxeko txegin zian, aizu, Sagutxo Perez eta Maritxu Izebarena egin Hori da. baltzen nuke. Eta, netzako izan zen, irikizitzaidan zerua, ez? Eta baiezkoa eman nun, eta, hortxe, baina gero jakin nun, proban nengola. Eta nik nahi banun, Ainoak asmoa zeukan, Madrila jun, da beste ikasketakin jarraitu, eta nik egin behar nula, eta hasieran, ulertu nun arte, nik nerea atera behar nula, pixka bat zaila egin zitzaidan, ze, klaro, bakoitzak dauka bere klauna, eta bere ez dakit ez, holtzan mugitzeko modua, eta bai, ez da paper jakin bat, baizik, eta atera bardezu zure izakera bat. Baina zu bazen gixen pirritxen papel hartzerako momentun, ja hori izango zala zure urrengo bizitzako ez dakitzen bat urtetako hori. Ze jakingo. Nola Esan jakin gixen. behar duzu hori, Ke da, claro, ke eske da. fuertea da, 25 urte. ba. Baina dinot, eurek ja bazeukien ibilbide luze bat bebai. Beraiek bazeukaten ibilbide luze bat, baina nik neri garai hartan esan izan bazenit, 25 urte egingo dituzu holtza gainean, aluzinatuko nuke. Eske fuertea da. Oso fuertea. Fuertea da. Oso Gauzak diren bizitza moduan. erdia baino gehiago. Guau. Eske. Holtza gainean, bai. Gu jaio ginenean, hasi Bai. zen, bera. Wow. Bueno, a ver, Bai. somos unas putas crías, pero... Baina... Ez, baina Gure bai, oza. umiak, zeate, gukola Es esaten da, que- gure umiak Bai. dira. Claro. Gure umiak. Eta gure umiak, hasi dira umiak egiten. Eta ja, esaten dugu, ai, ama, ito namora gehala. Claro. Eta zure Bueno, umientzako claro, ez. be pirritxa. Bai, noski. Ui, hori oso galdera interesgarria da, eh? Bai, hor dago pixkat denetarik. Vale. Noski beraiek badakite, bazekiten.
Baina, adibidez, zarrena txomin jaio zanean, 21 urte ditu, Aha. eta txiki-txikia zen, baina ja, bueno, bazekin hitz egiten, eta Bai. eta etxeko sukaldean ginela, etorri zan argazkilari bat, reportaje baterako argazkiak egitera. Eta ni aldatzen, eta kontuatu nintzen, ume honen arpegia aldatzen ari da. Eta umea, hola, begira, eta bapatean altxasun pirritzen soinekua, eta zanzun amatxo barruan. Eta, hola, geroztik espresio hori erabiltzen dut, ez? Osa, pirritz barruan dago, edo pirritzatera da, Ai, ez? ze ona. Piskat, hola. Bai. Eta, oza, Eta baina, txominek ez zuen oso kontziente esan ondo baina. eraman. Bera bai, ja. Vale. Ja, bazekin, edo amatxo edo pirritz zegoela. Eta ez ban ondo erun. Badakizu zer ez zuen ondo eramaten? Azten nintzanean beste umei musu eramaten. Wow, ze Zelo. interesgarri hau. Hori ez un batera ondo eraman. Eta hiruek, hiru seme ditut, eta hori kosta egin zaie. Claro. Eta ni harritzen nindun, ze Josemari Porrotxek bizeme alaba ditu, zuek baino pixka bat koskorrago. Eta haiek oso gustora partekatzen zuten momentu hori, eta dena. Eta nereak desberdinak. Ja, baina igual zarra bepe bai beranak, Osa, dinot, Baita, eske hogeta bat, Claro. pentsat hogeta bat, bete-betin hartu zituzen umik izazile. Pero Seguko ere bai, hogeta bost daukeuz. Ez da, aita eta ama sentitzen dut, baina, bueno, depende umearentzako Bai, eta ama umearen da, eska ez? edo Ama mutia den, beti. baina... Izan daiteke. Bueno, batek pentsatuko du aita da, Bai, baina bai, egia bai, da, bai, amaren figura, Bizkiek hobeto eraman dute. pupu eta lore. Bai, haiei galdetzen zen, eta nor da popu, eta nor da? Claro. Baina, bueno, bakoitzak bazeukan, ni naiz popu eta ni naiz lore. Ai, que guai, bakoitza, ze bai. polita. Eta holaxe, holako kontuak. Galdetu nahi nizun, pirritzen, pirritzek bere izaera, bueno, sortu zuen, eta sortu Bai. zenuen zuk, baina trajea, osea, fisikoki, peluka hori nun hartu, osea, esan nahi dut. Bai. Paiaz. Egia da, bai. Peluka hori! Nondik eta nora. Seineko Claro. peluki da, perritx. Claro. Beira, kontua da, neri, txintxo, kaja handi batian, pasazizkidan Ainoak bere gauza guztiak. Bai. Vale. Zer gertatzen da, hasierako ileorde horiek, peluka horiek, bueno, Porrotxek eta Kolok bere momentuan eskuratu zituzten, holako, ze beraiek ere hasi zianian etzian hasi pentsatuz, egingo ditugu ez dakizen bat urte, Claro. ez dakizen bat hamarka da. Claro. Egin zuten momentu baterako festa. Olentzeroren festa, gure lasarte horia oso erdalduna zen, garaian, pixka bat, euskera, euskal kultura, olentzero, eta pixka bat zentzu hortan. Eta bueno, bazian nahiko kakotxa tartean arruntak. Bai. Baina, hile orde horiekin eta jarraitu zuten, egia da, arropak beti zaindu ditugula, eta jostunekin, eta goxo-goxo, eta... Baina hile ordeak zianak. Eta iritsi zan momentu bat, non ez zeuden. Hile orde horiek, ez zeuden gehiago. Ostras. Eta orduan, aukeratu genitun beste horiek. Peluka rosa Google? Googlea igual ere zen existitzen. Ez dut uste, ez gu izan geha beti, gehiago izan geha, dendara joan eta kuskusiatu Bai. eta probatu eta baina bai, nahiko lortzeko ez dia oso zaila. Bai. Ja, baina pirritzen peluka oso Ez que oso berezia pirritxena da, da. osea... Bai. Bai, oso neria da, bueno, baina norbeak iten du bere, esan nahi dut. Ja, Izan ziteken alderantzi, zeraman zezaken Porrotxek neria eta nik beria. ja, bai. Bai. Izan ziteken. Helduko Oida, da momentu pupu eta bat... loreren tirita eta lorea bezala, osea, bai. Ja, helduko da momentu bat peluka rosa pasako dela izatera, peluka Grise. txuri bat edo grisa. Bai. No, egoten bazara. Fijatu zaitezte, Marimototxen hilea aldatu da. Ostra, egixe, bai. Marimototxek natural dauka bere hilea. Claro, Bai. Eta orain, bi mototx ditu, bere hile zoragarri kiskurdun horrekin, eta orain natural dauka, eta hasi zaio hilea urdintzen. Urdintzen natural.
Eta bazeukan bere kezka, baina konturatu da, inor ez dela konturatzen. Baina, claro, bale, izan Eta daiteke. jarraitzen duela, izaten, nire ikastolako aurrek dioten bezala, 15 urte ditu, eta bera, ze polita. Jarraitzen du 15 urte izaten. Claro. Eta zuko claro. geta zei. Aiora, eta lehen haitxetuzu lasarte horian hasi ziniela, eta Bai. kriston erdaldun esala. Bai. Gaur egunez ez da. Bueno, gaur egun ere borrokan diar dugu, ezin dugu erlaxatu. Eta hasi zinen denporan zuek sentitzen zen mareen kontra zinio izela? Beira, nire taldekide izango zirenak hasi ziranean, nik 11 urte nituen. Eta niretzat deskubrimendu bat izan zen, han ikusi nituenean 3 pailazo euskeraz, ze guk geneukan ikastola eta inguruko guztia, eskaintza guztia, dena gaztelera zen. Eta gehienak gazteleraz bizizian. 80% erdal ereduetan zebilenik eskolan. Eta gu ginen, ikastolakoak. Eta orduan, 3 pailazoak hasi zirenean, bere garaian, takolo, pirrutx eta porrotx, guretzat izan zen, ikaragarria. Eta nik gogoan dut, nola, Euskararen aldeko festa bat egin zen, oso potentia, oain 4 urtez behin egiten dana. Hori zera, 40 ordu euskaraz, hori? Bai, maratoia. Maratoia. Bai, hori ere izan zen, garaiko erokeri bat, takolok esan zuen. Eta Euskara Elkartean zebiltzan, egiten badegu festa bat 40 orduz, eta margotuzun, egin zuen, hola, marrazki zirriborro bat, eta egin zuen. Kanpin denda bat, eta mikrofono bat, oholtza batian. Eta esan zuen, ezingo du inorrek mikrofonoa isilik utzi 5 minutu baino gehiagoz. Ze ona, eske oso... Ua. oso Eta ona da. euskera utxez izan behar du. Eta orduan, herritar guztik parte hartu behar zuten, eta genuen, ni txistularia nintzen, nien, Ze ona. Bai, eta nik han ezagutu nintzen. Hor bazan, 8 bat, pixkat ordezkatzen zuna herria. Gazteak, emakumeak, gizonezkoak, pentsamenduan hitzak, izakera talde desberdinetakoak, 8 pertsona lasartearrak ordezkatzen, 40 orduz. Han, quieto, batzutan putentzian siesta txikiak egitea, baina. Eta zer izan zen nire suertea, 23 urte nituela, edo 23 bat, bai, gonbidatu ninduten gazteak ordezkatzera 8 hortan. Eta hor ezagutu ninduten haiek ni, zenik haiek ezagutzen dituen. Bale. Ze ona. Bale. Bai, eta ni txikitan 11 urterekin, tiri, pentsatu nuenean, ze ona, nik egun batean pailazo izan nahi dut, Toma. gero ametxori egi bihurtu zak. Wow. Bai. Eta justo aurrekun komentau natzienein pixukidei, pirritxe terriko da benetan zabizat, ez dakiz zer, esaztien, eske gutzako pirritxek, porotxek eta maribototxek Euskal Herri mailan euskeri gaitxik eta kulturi gaitxik eta orokorrin ez bakarrik paiazo aldetik, balore aldetik, indabe dana. Eta esan zen, ostras, eske egixe da bai Euskal Herrixen, ez tala izen bakarrik paiazo izeti eta barrera itxita humikin ondoretik bebai izen dela, ostras, Euskal Herrixen. Euskal Herriaren ongizaterako ere figura Pilo bat, importanteak zaretela. Bai. Kontua da, holtzatik gauza askotaz konturatzen zea. Eta ez holtzati bakarrik, jasotzen dituzun deiak, egiten dizkizuten eskakizunak, honi hau pasa zaio, beira beste gai hau ze gaizki dagon, ez? Azkenian da bizitza. Bai. Eta bizitzan, bakoitzak hartzen du, egiten du autu bat. Eta, klaro, gu konturatu ginen, oholtza bozgorailu handia dala. Eta guk egiten eta esaten degun hori eredu dela edo izan daitekela. Eta horren konstiente, esan genuen, euskera eta laitasuna oso ondo daude, baina hori bete egin behar da. Edukiz bete behar da, bizitza da, azkenian,
egunerokotasuneko gauza, gure konpromesuak, esan honekin ez gaude ados, eta beti esaten dugu, gu holtzara igo eta mundua konpondu egiten dugu. Holtzatik jetxe orduko, konpontzeko dago berriro, baina Bai, hori da, ez? Azkenian, bai hartu degula gure gain, ez, denona eta denontzat izango den mundu baten aldeko ekimena izan da Bai. gurea ere, ez? Eta hortik gero ere, badirala bizipoza elkarten elkartea, edo oinherri, ez? Bai. Herri hezitzaileen taldea, eta zentzu hortan aktivistak sentitzen bai, dira. bazarete. Basaria. Ja, kolaboratzaileera pasa aurretik bukatu nahi nuen esaten, holtzaren bestaldean ere, umeek ere, zenolako garrantzia duten, osea, jendeak igual pentsa dezake, direla ente pasibo batzu, umeak barre egin, ondo pasatu, jija, baina umeen hezkuntza oso importantea da, eta umeen aurrean halako eskaintza bat egotea, ze garrantzitsua den, etorkizunean gazteak eta helduak izango direnak, izango direlako ere bai, eta zuen lanari esker, uste dut daukagula hezkuntza, Euskal Herriarentzako hezkuntza on bat edo pentsamendu bat ere bai. Eta horren eragile zuek egon zarete ere bai. Bai, oso polita da, zuen gandik hori entzutia, ez? Eta guk ere nolabait sentitzen dugu hori, eta niri irutzen zait hori, ez? Esan dezuna, aurra txikitatik sujetu aktiboa da, eta erabakiak hartzen ditu, eta pentsatzen du, eta gaina burbuja itzela. Entzuten da bendana, eta ikusten da bena, barreratzen da bena. Bai, eta guk izan behar dugu haien bide lagun, eta tresnak eman munduan molda daitezen. Hori da, bai. Bale, bueltan gurekin izango dugu gure atalontako kolaboratzailea. Mary Blanco. Mary White. Mary White. Mary White. Jesus, baina zer ritmo ituko hiek, venga ahí. Emaia neurra. Bueno, Maritxo, hemen za gure kolaboratzaile gogokoena, eta gauza bakarra? Letxoi. Hola, Mary White. Venga, hauek konjura. Mary White, Ja. bai. Qué guai. Planoa geratu behar da superpolita. Bai. Es que dana. Bai. A ver, si os gustáis por liaros. Antiago falta zizkit nahi, nao, Oiane, pasa zureak. arriskoa da, ez, Antiago jarri berko nituzke, baina bueno, guazen. Guazen, a ber, zekarrizu gaur. Gaurko gaia izango da. Eta zuek nire zuek konpartiu, eta Bai, zuen bizipenak, eta... Vale, Pixkan nahi detitzein, laguntasunaren inguru. vale, Dala melo oso hitzela da. Buah, ez un temon, eta hau da, orduak Temon. eta orduak. Bai. Gaur pixkanet, laburtu ez da, esan, bueno, esaldi badao, erderaz dana, euskeratu ingoet, gaitasun hori dakat, esan zeinekin ibiltzezean, eta esango izut zeintzean. Zeintzean. Eske ikaragarria, hala dala iruditze zait. Azkenian, Bada, gaur egun zuk, osea, egia da, gu jaiotzea, kuadrilla bat, pum, zaude, jaiotzea, pum, kuadrilla baten. Claro. Suerte ukitzi dakazu, dana ondo, guai, tal, edo, ez izatia hola. Gure kasuan, 30 kuadrillan, emateula gaur egun gaina gerota, jende gehiago kuadrillan, da guaio, da... Beti izan da horrela, ala ere. Bueno, nik bizi izan dut horrela Kriston pereza emateitela horrek, eta azkenen nire hor da hon, toxizidade edo asko pasatzean ni, suertia dakataketen inguruakin, laguntaz, kuadrillakin, bueno, kuadrillakin eta kuadrilla estan, sortu dituten ere espazio seguruakin, Bai. eta nire dantzako jendia, bueno, badakador, jendetxo politxuat, eta, kriston toksikoa irutze zait, gaur egun, zuk ikustituzula lagunak. Tope, jiji, jaja, baina gero Instagramen, kaletik super amigos, da, baina gero kakasartzen, kritikatzen. Atzetik, bueno. Eta azkenean zu entorno hortan baldin bat zaude, gu, kuadrilla bat, hemen bost kote hau. Egan eme pertsona bat, bueno, eske gero danak kritikatzen joela nik uste tamiente hortan, baina azkenean zu hor baldin bat zaude, eta jende horreatik kejatzen, zu hor bat zaude, zu horren parte zea. Bai. Es decir, the same mierda. Es que... Bai, porque behai ekola diatal, zuk aldatzi dakazu zure kuadrillaz, aldatzi dakazu zure inguruz, aldatzi dakazu, osea, zure bizitza zuria da, zuk
egia da, gogorra da, ostra, osa batzuk aldaketak prozesatzia, baina zuk ez honak ez espazio seguru hori, zu zeu izateko, ze, igual lagunak indanei, askotan pasatzen zait, bueno, igual Aitor da igual gehiena diskutiu detena lagun artian. Aitor. Aitor, Mosutxo bat. Aitor. Arxule, musu bat. Jo, da igual la persona gehiena diskutiu detena, eta beti, gelako pertsona oso desberdinak. Baina biak emateu, bere iritzia, nik neri azkenian emateu lagunak, ezin deula eztabaidau, ezin ditugula bi iritzi desberdin euki. Zeatikan, ez kriston aberatza da hori, ez? Azkenian emateu, bueno, ez detago esangoz, igual aiora gaizki sentitukoa, y me lo guardo. Hombre, laguna fascista bada, pues igual no. O sea, A ver, nena, iritziak no eta sería tu iritziak. amiga. O sea, esan Ja. Baina ama katolika dalako, bestela ni lagun katoliko bat. Bai. Ba, kostoko zitzuen unekiko. Bai, ari gara iritzi desberdinetaz, baina ez, zera, muturretako iritziak edo, Ez, sin azkenean- más, eguneroko... Hombre, bai, azkenean, Movida bat. baina nire ustez askotan, jende asko ez da ausartzen, esatea, jo, aitzik hau esan du, bueno, nik desberdin pentsatzen, baina igual isilduko naiz. O igual aitzi tal, eta aitzi ez gaizki sentitzeko, bueno, isilduko naiz, eta, Ja. jo, zeatikan ez dezu zure iritzi ematen, ez zaudelako espazio seguru baten, ez zaudelako leku baten nun, Zara libre sentitzen. hori da, azkenean, horrean nahi nun nahi, hau, ez? Azkenean, jo, debatiak, bitu, iritziak, zuko hau pentsatzezunik hau, zeatikan, repremitzegea, tio, azkenean, benetan, gure esku dao, gure esku dao, ninguru seguru baten eotia, bustoa, pozik, Bai. ez aiora? Bai, baina gero daude mailak eta mailak, esan nahi dut, 30 pertsona asko dira. Karo. Esan nahi dut, dozena bat, ba, bueno, ja gertu zaude. Eta gero eta talde, ba, pixka bat, ez, ba, ja dozen erdi bat, ba, ja ondo babestuta zaude, ez? Ez bestela, aterkia gero eta hundigoa da, Ja. baina babestu ordez itutiak dazka, ez? Eta Total. hor, Total. izan daiteke, eta gero zuek daukazue, ba, hori, ez, Instagrama, eta beti egon da, bizkarrean hitzeiteko, zea, hori ez da oaingo gauza. Ja. Baina oain dauzkazuen tresnekin, ba, nahi oso zaileite zaitu, nola... Itxoiera, nahi, aurrekoan nere izpak, bezizan gratxik egiteit. Nere izpan pixuki dia idoiak, meikoak batek esan zion. Izu Maria, zure izpak ez daka lagunik? Ze, Instagramen hilatzun bakarra da, dantza eta monologuak. Eta ze, hortik aurrera. Ez egia, nik nire lagunaken igual, zego ez gabate zorionez, un momentuan bizitzeko agea, bueno, hain nago. Eta sari bapen postura Cuadreko bitxeko. badakao, desde que tiene el iPhone, la tía. Dana grabatzen. Aurrekoan tatamin, ingenula, 30 urte inberrituko urtean. Ole! Tatamin ingenu. Tatamire juzinen. Afaita, 12 pertsona, bueno, eta 12 ez zein 12 herriko gizazio. Bai, geugo lako txiga. Bai. Dana gaixoa, zein etorrian olea lasai afaltzea, dana, da gastoro genu. Dana geunden, oixe. Olako txiga Bai. gaube. Arrotuta. Hombre, bai. Todorosti, no, Kriston ondo pasa, ez que gero egia da, nik zorionez. Oso, lagun egia, nik zorionez oso kuadrilla jarra dakat, eskerrik asko benetan ere lagunai beti hor daude, beti animatzen, beti apoiatzen, eta hori nahi nun esan, osea, laguntasuna, hau berez, anatxun gaia nahi nun esan, berez pentsatzen nun anatxuk irengo nintzela, Osa, zuzara bigarren platera. Bai, jore, anatxuk bigarrena da potente, Bai, Karuena, Anatxukin asko ikusi detelako, anatxuk beak dakan laguntasunak eta jo, jendiak nola apoia hau eta nola ikusi eta pila bat eskertzea. Azkenean, zu handia jende da. ona baldin badakazu inguruan, igual zu jende ona zehalako da eta merezi dezulako. Dena, eta... ondo babestuta egotiak, bizitzan sekulako garrantzia dauka. Bizitzen moten daue. kristona. Eukitzia Bizitza moten daue. daukanak familiaren babesa. Bai. Ze, familia, a ber, gaztaroan Bai. txora iziak emateizu, eta esatezu, bueno. Baina familia hor izatia, lagun on batzuk hor izatia, eta, bai, mateizu beste... Lasaitasuna. Lantalde on bat balin badaukazu, edo ikastalde on bat, edo... Wow. Dudaipez. Lasaitasuna ez Niri bizi. neuri, behitxu, oza, eske motozte tranquilidade bat, askotan pentsot, Zi izango litzake, nigandik, nik espan euko dauketan entornu. Oza, niri eske... Eta herrixe be bai, Niri... Baita ere. Niri markinek, oza, buelteti, asteburutan markina, nire betiko gentiana, eta bakarrik ja, Carmen Goitzurrixe ikustik, niri ja, benetan, baki motozte, errepente sentizot, ya está, Bai. markinena, listo, Carmen Goitzurrixe da, ya está, oza, segura naia.
Maria Altsasutik mala hostian jartzen naiz, porque udaletxetik berritu behar dituzte estoldak, porque beti horre kaletik pasa, eta dana zipristen duta, así que nago Altsasuz, hasta el coño, barkatu. Gainetik pasa dugu, baina nola dentistak galdetu ziola? Osa, parkatu? Dentistak esan duzu? Zer dentista? Dentista. Zer dentista? A ver, larraitzeri zure aizpari. Meikuak. Bueno, meikuak. Baina meikuak, pero medizinuak, zete jo gondikan ez dira graduauak, Bueno, ja, baina. Bueno. Larraitz joan zela medikura, eta Eta medikuak... dentista esan, nena, estarra 24/7. Eta mediku esatzela zure iztik ez da. Baina bai da hostia, igotzen espadet, Bai. noizik eta behin, pentsatuko dute, zerbait dauka pasatzen zaidala. Hori oso gaizki dago, osea, eta, ojo, ez badituzu lagunik zer, osea, porque badago lagunik ez dituenik, osea, Bai. ez? Eta Eta nor naiz ni- faltsu eta parientziz betetako bizitzak Bai. eta eta bitu, eta dime de lo que presumes y te diré de lo que careces. Hori Eta euskeraz egisa ja... Egisa bai, lehen esasun eta ni lehen ona zenitzen fijetan, baina gaur egun ja, gero eta geisha fijetana, segun ze laguntalde dukesun edo ze jentea zinguratze zaren, egisa horrek asko sortzen da bela bai zure izeti. Hombre... Igual momentun tokau itxatzu, baina urte batzuk pasau da gero ze jentea zinguratze zaren, Dana. sortzen Bai. daube bai, Dana da. Eta eraitzen dau. Guga, oza, a ver, sozialak gea. Bai. Ezaki soziala, eso es. Eta partaide sentitzea bezain gauza erosoagorik ez Ez dago. dago. Ez da. Beti sentitzen bali mazea, zomorro bat bezala, oso zaila da. Orduan, Ja. mimetizatu itegea, Ja. eta joerak, eta konturatu gabe, askotan, Bai. Eta horren sartzen dira validazioak, eta osa Bai, validatua bai. izateko nahia, eta... Bai. Nahia eta beharra, askotan. Bai. Guriko arian esadozko eta nok bardin eitxo gule berba edo antzera eitxo gule berba. Aurrekun herriko batek esazten, ikusi nahan benetan, sabiz da, leire mogun eitxo zu berba danik, boi? Eta, ez dakit, Zan suposatzot, daiteke. mimetizau itxegarla danok, eta Bai. ja berbetako eribe, eta Bai. gestuk, eta ja bardin ekartzo guzela, eta... Egia da, zuek markinakoak zaretela oso epaituak, oro har, Epaituak? Bai, como kotillik, ez dakizer... Kotillik, Nik entzun izan dut, tipo, markinako neskak, hola pijak, ez dakizer... Bai, A ber, denetarik dago. Bai. Osea, ez, diot. bai, oso. bai. Bai. Vale, listo? Eta honekin txaneska, Listo. espero gustatu zaizuela. Ez que Asko, gai honek bai, daka... oso guai egon da. Bai. Oso guai egon da laguntasunan gaixa Bai. emaritxu, Bai. eta gora lagunek. Bai, Hori da. da. Ea be! Eta gora, Mary White! Eta zaindu laguna. Eta zaindu. Zaindu mesedez. Bai. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, heldu da bigarren bloke, Bigarren blok. eta hau da itzi, zer diogu? Zer diozu? Bueno, beti esaten dugu, baina hau egiten dugu ze izena sartu diogu kaltzadorrarekin. Eta horregatik egiten du horrela, osea. Bai, horrela. Eta irratian entzute gaituztenentzat egiten dugu bola eskuarekin kaltzador bat izango baliz moduan. Vale, jarri gara hemen mateforikak, vale? Tarte hontan mateforikak ze tarte honi deitu diogu bizitza Espektakulu bat da. Jarri maiteforikak jarri, Maiteforikak. Maiteforikak. Eta hemen pixkat hartuko gu dana. Hartuko gu txikitzeko inozentzixi. Txikitzeko umi barrun eukitzi eta jarraitzi hortan. Elduaroarekin Nagusi hori. batera inozentzia galtzearen zera hori. Gero ere bai, gu antzeslea gara, ez ze puntutara arte gara beti gu berdinak, bueno, monotonoak gara, baina apur bat hori gure alterregoak eta gauza horiek. Ados. Aitzi, Bai. zu ze puntutara arte, za, Ke movida, txeka! bardine benetan zabizen adibidez. Ze puntutara arte za zu. 150? Bai, osea, 150 bai, baina, klaro, egunaren arabera. Bai, ora pirritxa zenbat izete zinen benetan... Ni pirritxez naiz benetakoa gaina sinistuta eta pirritx. Kontua da, pirritx eta aiora gorputz berdinean bizi dira. Eta ordun izan daiteke, justo atera aurretik, ez da bai da sutsu batian egotea, aiora Jose Marita Mertxe. Pasau izatzue. Hombre, 30 urtean, Claro. ez bada Baina pasa. sutsua, Bueno, sutsua, bueno, Intensoa. intentsuak, intentsuak, batxeko sukaldian bezala. Claro. Hor,
Eta bapatian, bueno, venga, tokatzen da batzutan. Orduan, Eta pirritx erara zuk zure emozioiek kanporatu izezuz? Bueno, aioranak. batzutan ateratzen da. Osea, a ber, aiora barruan dago, lehen esan dugu, ez? Aiora barruan dago, pirritx kanpoan dago. Bale, baina pirritx kanpoan dago, baina imaginatu egoera batian asko emozionatzen bada, ba aiora eta pirritx emozionatzen dira. Eta hor batzutan, gutxitan gertatzen da, edo gutxitan gertatu zaigula esango nuke, papera galtzea edo mozorroa, ez, diluitzea, nolabait esateko. Baina egoera zailetan edo horretan, edo emozionalki oso intentsuak dianetan, ba batzutan zaila da. Nik uste izan daitekela apur bat gure kasuan jendearen aurrean esponitzen garela, apur bat tragikomedia, ze, klaro, egon gaitezke triste, baina guk askotan esan dugu, hemen mikrofono aurrean jartzea guretzako salbazio bat dela, askotan. Batzutan bai. Beste atzan disimulo bada be bai, Nei pasa izan zait, etxeko zalapartan, eta badakizue, gauzak, eta kezkak, eta hau, eta bestea, eta semeak, eta niretzat izaten da panpoxa furgonetan hanka jarri, eta De repente, aztu, dan arroza bihurtzen da. aztu. Arrosa bihurtu ez, baina batzutan bueltatzen nahi zenean, pentsa, montatu, bueltatu, eta bueltan natorrenean esate, aztu zait, ama nintzala, aztu zait, arazo hau daukadala, aztu zait, eta behin psikologo batek esan zian, aiora hoi oso normala da, hoi da, oraina bizi dezula, eta esan, bueno, vale, ez da, pertsona txarra naizela, ajola gabe, ez, baina bai gertatzen da, hori, eta polita da, oraina bizi baldin badezu, bueno, gero, hemendikateak, osea, atea zabaldu eta arazoak hor dirau, baino, arnaz alditxok, eta, ez? Apur bat ere diluitu egiten dira, eta relatibizatzen duzu, arazotik pixkat apartatzen zea, eta esatezu, Bueno, bai. Gero, hori esatea, eta guk ere diogu, uste dut, privilegio handia da, Osea, zure lana izatea deskonexio modu bat, edo salvazioa, ostras, osea da, ezakit mundu guztiak esan dezakeen hori. Alanda batzutan bai pentsetot ikustaitxoa zenin ume txikixek, eta adibidez udalekutan monitore egon izena udan askotan, da ikusten itxunin zlan bizizeto esan gauzak, eta euren inozentzisi era literalenin, batzuan enbidixi motozten, ze ni bai konziretana bauketela inozentzisa punto hori, baina galdu hotela azken urtitan nahiko txobe bai. Eta penimotoste esatot, ja ez teukete hainbeste hori... Bale, zuri bizi izan dituzun esperientzia eskorrak, arau sozialak, esan nahi, bizitzak askotan bultzatzen zaitu, inozentzia hori, galtzera baino, nik esango nuket, juten dela transformatzen. Ez? Batzutan esan daiteke barrurak asartzen zaizula bezala, ez? Ariketa ona da kanpora ateraraztea. Hortxe dago. Bai, nik ez nuke esango inozentzia galtzen denik. Transformatuitea. Egia da, aurra da aurraren egoera da, inozentzia lotzen deguna, edo ez pedagogiatik esan dezakezuna, da emozioa, da sormena, da empatia, da kooperazioa edo elkarlana, nola lagundu dezaketen elkar, eta da baloreak erakusteko momenturik aproposena. Edo erakusteko baino planteatzeko, zeberaiek manejatzen dituzte. Egia da gero hori, zailago, bizitzak zailago jartzen digu, eta normala da, barruak asartzen zaigu, baina umorea ariketa oso on bat da, hoi kanpora aterarazteko. Guk gure zera inozentzia, bueno, nola sentitzen gara
momentu hontan gure inozentziari dagokionez? Galdua dela, presente dagoela, edo? Galdu hilot, eta pentseto, bueno, ez galdu guztiz, baina galduot hein handi baten. Eta pentseto dala urtik aurra inala, eta gitxinaka nagusi bizitza baten sartute, ikustosuz. Errealitatearen gordintasuna. Bai, baina bai, ikusi txozu. Osa, ez dakit txorra dadi, baina ez dakit, juteza beste hiri bata bizitza zu bakarrik, bueno, isuki dikin, baina ez dakit. Ikustosuz beste realidade batzuk, ez dakit, jabetzesa gauza diferentikin, eta ez da txarra, baina igual inozentzi xikaldu itxozu, eta za geixa errealidadian jabe edo ikusi txozu, de repente antijo batzuk ipintxatzuz. Zara ikustozu. Bai, ez? Bai, ados nago. Zuri pastatzu. Bai, nik uste batez ere pasa zaidala eriotzaren kontuarekin adibidez. Osea, ez diot eriot, bueno, bai, beldurra bai, diot ojebia da, eriotza, baina ostras, 30 urte hogei urte barru nire gurasoak ez dire egongo. Ez, geixa. Bueno, baina ez direla 50. Bizitza jaio eta bizita hil, ez? Bai, eta igual 2 urte barru ere baten batez dago, esan nahi dut, eske posible da. Hori ere lantzeko daukagun gai bada. Bai. Esan hori landu egiten da. Eta, bueno, badia, elkartiak, ilargi elkartia, eta badia, pixka bat, argia eman nahi dutenak olako gaietan, urtetan aurrea zoazten enean, kontuatuko zeate, presente dago gure bizitzatan, eta gure bizitzaren parte da. Eriotza aipatu dut, baina konturatu naiz, egia dela inozentzia galduarazi egin didan gauza bat, dela dolua. Dolua ez eriotzarekin lotuta, baizik eta lagunak galtzearen dolua, asko maite duzun leku bat usteko dolua. Aiora zu? Ni oso baikorra naiz. Bai, nago baia. Baina... Eta pentsatzen dut oso baikorra naizela, realista ere bai, esan nahi dut, jabetzen naiz ze realidade daukagun. Baina iruditzen zait, egin dezake dala hobetzeko inguruan. Ez, nire txikitasunetik bakoitzak, ez ni bakarrik, denok, zuk, eta denok. Orduan, ni oso baikorra naiz, eta bai, itxusia dago mundua, baina, eta ez naiz lehen nintzen bezain baikorra, baina baikorra naiz, eta iruditzen zait baikorra naizela, inozentzia puntu handia daukadalako. Eta ariketa oso ona da, aurrekin eseri, eta beraiekin konversazio bat izatea da, vitaminak hartzea bezala. Da, vitaminak hartzea bezala. Beraiek ematen dizkizute, lekzioak egunero. Da, beraiekin eseri, eta bai, jolasten, da, bera, eta hau, eta bestia, eta zatezu, ze ondo, bani joatxea, goxo. Bai, da, vitaminak. Baina, lehen baikorra guezinen, oza, zupe baikortasun egaldu izu? Bueno, esango nuke batez ere gaztetan, ez? Beira, Gorka Urbizu nire adintxukoa da. Eta bere azken bolo-bolo dabilen abesti hortan esaten du, ez? Etorkizuna ginenean, ez dakit nola dion, oantxe ez datorkit burura, baina dena egin genezaken, edo errezagoa zan dena, ez? Eta hoi egia da, gaztea zeanean, eta aurra zeanean, pentsatzen dezu, benetan alda dezakezula mundua, ez dakit nola esan, baina, ez, mundua jango dezula, eta baietz, eta aurrera, ez, eta oso ausarta zea. Bueno, neri ausarti izateko, baliabideak eman dizkit, pirritxek adibidez, eta egan egiteko egalak eman dizkit, eta mantentzen ditut, ez? Orduan, baikorra naiz, baino heldutasunak ematen dizulako beste pausa bat, 50 urte betetzea, noa? Ja. Uste duzu, eskezut ikusten. Listo, azken galdera motz bat egin dezaket. Esan duzu oso baikorra zarela, uste duzu posible litzakela ezkorra den pailazo bat egotea? Ostras! Pailazo bat ez, baina guk taldean badaukago bat nahiko ezkorra dana. Vale, izena esan daiteke? Eskorrena, Gari, gure teknikua. Claro, baina Gari karpenik ez du moten. Ez du ematen, baina bera botatzen ditu porrotxe puzkerrak. Edo
korrika gabiltzanean, tik, beak egiten ditu, eta beak sartzen dizkigu, osea, bea da, askotan saioei arima importante. A ber, ez nuke esango eskorra danik, baina eskorrena bera da, ez? Eta oso pailazoa da, Orduan, askotan ez dut, oi, zelaino beltzean, asarretzen da, baina, adibidez gu, gaude, igual aldagela, ordua, ez norbaite jetxi behar gai. Claro, eske figura hori ere, eskorraren igual ez baina asarretzen geha, behakin asarretzen, gari, gaudela horre, ez, eta gizajoak edo, hau ez dut ikusten, ez dut ikusten, eta, bueno, taldean badauzkagu pixka bat, hola, pixkat eskorrago dienak, baino, bueno, polita da, Bueno, ja, gaiarekin amaitu dugu, eta bueltan entzularen galdera entzungo dugu. Entzulearen galdera. Listo! Bueno, entzularen galdera, Ainhoa Arraitita ikusikeu, eta ia galdetzen da, Kaixo, bale, nire galdera da, ia sinisten duzun maitasunean lehen begikolpian. Eskerrik asko, Ainhoa, gure beste lagun bat, ja, lagunen kupoa amaitu zen. Amaitxako. Pirritxek bai, eta Iorak ere bai. Bai. Lehen kolpekuan, ez, oida, ez, oida maitasuna. Du flipatzen. Neri beti hola pasa, zait. Bai. Konta, nahi ditugu esperientziak jakin. Baina, literalki, ikusi da, jazta? Beira. Adibidez, nire bikotia, nire senarra danakin, ez? Egia da, lehen kolpekua ez, bigarren kolpekua. Bigarren aukerak eman behar dira, orduan. Vale. Bai, ze lehenengoan ezagutu nun nola bakizu, juten geha hola kuadrilla. Ibarrako gazte festak. Eta iritsi berri zan, ez dakit, Erasmusetik, eta zea, eta... Ui, pixkat txulito. Oi. Nahi beti gustatu zaizkit pixkat txulito. Iritsi zan, Tolosan inauteria. Ojo! Laster dile, por cierto. Inauteriko mamu bakartia! Ikusi nun, soineko gorri batekin, hola. Vale. Tipo berdina, txoriflautana egiten, bueno, esan nun. Ta, hori, ez dakit nola deskribatu, baina izan zan... Eta hortik aurra bat asabize? Bai, eta niri ordu arte 3 hilabete baino gehiagoko harremanak ez ditu izaten. Bueno, normala da zaila izatera, Bai, osea, eta bai, maitemendu nintzen. To forge. Ze polita. Bai, gero daude gora, bera. Hombre, claro, harreman guztietan bezala. Hamagu bizitzardi elkarrekin. Aitzita, zu zineztazu lehen begi kolpeko maitasunean? Txakurrekin bai. Animaliekin bai, katuekin eta bai pasatzen zait. Bai, katu bat ikusi. Nire antxumakin, tio. Benetan, Osea, antxumakin, ez hau tzena benedonok, baki obsesioa dauketela. Zagit, pertsonekin, nire zait sekula. Osea, ikustea baten bat eta esatea, jo, ze mutil guapoa edo ze neska guapoa. Gustatzea gustatuko litzaidake, baina konsiente naiz fisikoa dela gustatu zaidana. Behar bada, hau airekitzen du, eta, jo que se, o le faltan 4 dientes, o mierda bat da, edo. Niri fisikoki... Baina sautu inbardezu, osan nahi dut. Bai, hori geixa igual. Askotan da, intuizioa. Esango nuke. Ez da bakarrik itxura. A ber, nik ikusi nun tipo bat mozorratuta. Esan nahi dut. Ja, baina aukera izan zenuen berarekin hitz egiteko tal, igual baten bat ikusten duzu hor, eta noiz hitz egingo duzu, ez banaiz joaten, ez? Joan. Bueno, Onaino. onarte, erantzun dugu galdera, oparia falta zaigu. Eta bitxarten... oparia. Eta bitxartin pirritx, barra Ioraz lan egoza. Oso gustora, bai. Neretzako, gure umiak zeat, nire alabatxua bezala, gaur, ni nago, baina ontzintezken zuen ama hemen. Hola, iserita. Bueno, ama gazte izango zinake. Familia numerosa! Bueno, ni pertsona erdi naiz, así que... Ni beste erdi. Bai. Vale, bueno, listo. Entzulei eskerrik asko, maite zaituztegu. Jo, bai, maite zaituztegu. Guau, Instant, wow! Ez que guau da, EITBko plataforma barrixe. Eta guau deitzen da. Wow!